Lehenengo eta behin inertzia ikaragarria badaude, ez? Gizartean beldurra erein dute eta momentu honetan ba, drogen legalizazioaren inguruan planteatzen den edozein gauzak askotan jende askoren beldurra arbuioa sortzen du, ez? Azkenean jende sektore batek ez du nahi, sektore hori gero eta txikiagoa da eta momentu honetan aldaketa badago da, neurri handi batean aldaketaren alde dagoen sektorea bestea baino handiagoa delako. Baina, gero, beste interes batzuk ere badaude, badaude interes ekonomikoak, azken finean marihuana ilegala izateak beste botika edo landare medizinal batzuk promozionatzea permititu du. Hor, industria farmazeutikoak kanabisa erabat kontrolatuta daukan arte ez du amore emango. Gero fiskalak eta drogaen aurkako brigada polizialak eta bar, ba, askok ez dakate inolako interesik egoera aldatzeko, lanik gabe geldituko liratekelako, eta orain momentu honetan drogen debekuak ikaragarrizko boterea ematen die, salbuespenezko espazioak sortu dira legedian drogek sortutako alarma delata, eta azkenean nazioarteko erakundeak dauzkagu, nazioarte mailan, debekuan oinarritutako eredu bat finkatu da. Badaude eredu hori bultzatzen eta edozein aldaketa oztopatzen ari diren nazioarteko erakundeak, eta nazioarteko erakunde horiek beste sustantzia kontrolatuen gaineko erabakiak hartu aldituztenez, gerta daiteke Uruguairi mehatxo egin zaion bezalaxe, marihuana legeztatzen baduzu, igual arazoak izango dituzu morfina lortzeko. Azken finean dana sistema berberaren parte delako, ez? Eta, bueno, hori guztia batera jartzen baduzu, nazioarteko presioa, interes ekonomikoak, jendearen beldurra, komunikabide askoren sentsazionalismoa gai hau tratatzen denean, eta bar, aldaketak kostatzen du. Baina nik uste dut mentalidadetan aldaketa hasi dela eta hau denbora kontua dela.